Nik ez dakit konturatzen garen, baino gure nerabeek ez dute ezagutu mundu bat Euskal Y-koaren obrarik gabe. Ze pasaden iraldean ja 16 urte bete ziren obraren hasieratik, ikaragarria 16 urte eta atzerapen berri bat ezagutu dugu azken egunotan. Arriola sailburuak hemen bertan duela urte bat esan zuen 2026ko amaieran, 2027ko hasieran eta ja Espainiako ordezkariak esan digu 2028 dela hurrengo data. Eta gainera, 2028 dena ondo bidean eta Euskal Y-koaren zati handiena bukatzeko, baina ez da izango Euskal Y-ko osoa bukatzeko. Ze ez dira egongo hiriburuetarako soluzioak, ez da egongo Jundizerako lotura eta ez da egongo Astigarraga eta Irun lotu behar dituen plataforma berria. Beraz, Euskal Y-koaren zati bat egiteko dena ondo bidean. Claro, eta gero hitz egin behar da baita ere Euskal Y-koaren loturez. Ze Euskal Y-koa da izango da uarte bat, izango da irla bat. Deitu daiteke Euskal Irla, Arriola sailburua. Ze claro, kolokan dago Iparralderako lotura, kolokan dago Santanderrerako lotura, kolokan dago Nafarroarako lotura eta kolokan dago Burgoserako lotura. Beraz, geldituko zaigu oso Euskal Irla polit bat 2028an esan bezala dena ondo bidean. Ze esan behar da, loturen inguruan berriak egon direla azken hilabetetan eta gehienak nahiko lotxagarriak izan direla. Zehazteko, Ipar Euskal Herriarekiko lotura, edo Frantziarekiko lotura, estatuak, Frantziako estatuak ja esan du, ez dala lehentasun bat egitea Bordele Hendaia. Berarentzat, lehentasuna da Bordele Tolosa egitea. Kontu Arriola sailburua, Tolosa Oksitaniakoa, ez Gipuzkoakoa. Claro, eta esan du, egiten baldin bada Bordele Hendaia, egin daitekela, hasi daitezkela obrak 2037an. Beraz, dena ondo baldin badoa, egon daiteke lotura hori 2045ean. Gezur batean oinarrituta dago Euskal Y-koaren funts nagusia, alegia, Europako abiadura handiko tren sarearekin lotura bat izatea. Gezurra. Santanderrekiko lotura. Gutxira arte, etzan hitz egiten lotura horretaz. Bilboaldeko egotren saiez bideaz hitz egiten zitzaigun, eta urtetan horri buruz hitz egin zaigu. Eta merkantzietarako bakarrik balio behar omen zuen lotura bat zen. Bilboko portuari merkantziak eramateko, Santurtzi eta Portugaletetik pasatu gabe. Hori ere gezurra izan da, ze batean martxoan urte honetan agertzen da Revilla, Espainiako ministroarekin, eta esaten dute, tren horren jarraipen bezala egingo dela abiadura handiko tren bat Santanderreraino. Eta kontuz, horrein datoro berena, izango ditu geltokiak Castron eta Laredon. Osea, guri esan zaigu ezin direla egon geltokiak adibidez Tolosa batean, orain Gipuzkoakoa, baina irentxi behar izan dituzte obrak, edo Durango batean, horiek ere irentxi behar izan dituzte obrak, baina ez dute loturarik ezin izango dute bertan abiadura handiko trena hartu, baina Castron eta Laredon orain ahal da. Nik ez dakit hau ja gezurrak diren, edo improvisazioa, edo bietatik segurazki. Nafarroako loturan ere berriak egon dira. Ze karo, 2001-etik Jaurlaritza honek esan du Euskal Y-koa eta Nafarroako korridorearen arteko lotura egingo zela Aralarrazpitik, 2001-eko lurralde plan sektorialean egia da hiru alternatiba ezberdin zeudela, baina hirurak zijoazen Aralarrazpitik, eta hirurak lotzen ziren gutxi gora bera Ezkio itsaso inguru horretan. Eta logika horrekin, suposatu daiteke, egon daitekela geltoki bat hor, bide gurutze horretan, ez da, Euskal Y-koa eta Nafarroako korridorearen arteko bide gurutzean. Arazoa da, alternatiba hori, egon dena indarrean 2001-etik 2018-ra, bapatean, ezagutzen dugu, 2018-an, azterlan informatibo bat argitaratzen du Espainiak, eta esaten digu beste alternatiba bat dagoela. Eta asko hobea dela, eta da, Altsasu eta Gasteiztik doana. Eta multikriterio analisiaren ondorio nagusia zela, teknikoki hori zela soluziorik hoberena, eta horregatik atera zen ministroa esanez Euskal Y-koa eta Nafarroko korridorea lotuko zirela Altsasu eta Gasteiztik. Eta ez Ezkio itsasotik Jaurlaritza honek defendatu duen moduan urtetan eta urtetan. Beste gezur bat, beste txapuza bat, deitu nahi den bezala, baina beste gauza bat agindu dena urtetan eta urtetan eta ez da egingo.
Eta esango didazu, oraindik ez dago aukeratuta, kontuz. Bueno, zuk hemen, esan zenigun, uda baino lehenago, egongo zela bilera bat, hiru bandatara, Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua eta Espainia, uda baino lehen, eta bertan erabakiko zela zelotura hartu. Baina bilera hori ez da llegatu, Arriola Sailburua. Ez da llegatu bilera hori. Eta bapatean, irailean, agertzen dira Nafarroako Gobernua eta Espainiako Gobernua, ez dakigu non zegoen Jaurlaritza, ez dakigu non zegoen. Eta bi hoiek ja, bi erakunde hoiek erabaki dute nondik lotuko diren Euskal Y-koa eta Nafarroako korridorea. Ze erabaki dute abiadura handiko trena eramatea Iruñatik Altsasura. Eta naiz eta publikoki jarraitzen duzuen esaten horrek ez duela kentzen ezki itsasoko lotura, nik uste eskema batekin hobeto ikusten dela. Ze garo, Altsasu hemen dago. Azterlan informatiboan bazeuden bi aukera, eta Altsasu bakarrik doa Gasteizko, bakarrik dago Gasteizko alternatiban. Orduan, ari zarete errealitatea ukatzen, errealitatea ukatzen, ze errealitateak azalerazten du urtetan eta urtetan gezurra esan zaiola jendeari. Eta berdina, berdina egin dezue Burgos eta Gasteiz arteko loturari dagokionez. Urtetan eta urtetan esan diguzue merkantziak eramango zirela abiadura handian, eta gezurra izan da. Eta hor ere, errealitatea ukatu duzue. Zeren eta 2018an Espainiak esan zuen ezin zela, ez zirela merkantziak ailegatuko abiadura handiko trenetan Euskal Y-kora, zuek erantzun zenuten inusentada bat izan zitekela, etzela egia, jarretuko zenutela borrokatzen hori ala izateko, eta galdera bat egin behar izan dizu EH Bilduk, eta azkenean idatziz erantzun duzu eta onartu duzu merkantziak ez direla etorriko Burgosetik abiadura handiko trenean. Etorriko direla ohiko trenbidetik. Han, uste dugu, hori izan dela oso gezur haundia, zen neurri batean Euskal Y-koa defendatzeko erabili izan dituzuen bi argudio nagusiak, bat izan da Europarekin lotura egin behar zela, ikusten ari gara Frantziak ez daukala inolako interesik hori ala izateko, eta bestetik esan diguzue, behin eta berriz, etzela bakarrik bidaiariak eramateko, baizik eta baita ere balioko zuela merkantziak eramateko. Eta orain frogatu da hori ere gezurra izan dela, eta hemen ez da ezer gertatzen. Beraz, interpelatzen zaitugu, jakiteko, Jaurlaritzak zer nolako asmoa daukan Euskal Y-koaren loturen inguruko desastre honen aurrean.